Arrain sopa. Kaixo, gaur arrain sopa tradizionala nola egiten dudan erakutsiko dizuet. Lehenengo pausoa da sartagin batean olioa jartzea. Olioa berotzen denean, tipula oso bat zatituta botatzen diogu. Tipula su-basuan egiten uzten dugu, poliki-poliki. Ondo bigundu eta goxatu arte. Tipula ondo dagoenean, orduan gehitzen diogu arraina. Arrain sopa egiteko edozein arrain erabili dezakegu. Bota, txipiroia, legatza, edo etxean soberan dugun arraina. Izan ere, arrain sopa soberanko arraina aprobetxatzekoa sortu zen. Ondoren ganbak ere gehitu ditzakegu, nahi badugu. Gero, sopakoa botatzen diot. Busketa txikiak eginda. Orain, potoko tomate naturala gehitzen diogu. Kantitatea bakoitzaren gustokoa. Eta gindilo oso bat ere jartzen diot. Horrela gusto ematen diolako. Hori dena pixka bat egiten uzten da. Azkenien, arrain salda botatzen diot. Arrain salda hau, dendan erositakoa, oso onak egoten dira, edo bestela etxean egina. Ura eta arrain ezurrak egosita. Dena batea su-basuan uzten dut, poliki-poliki egiten, ogea bihurtu eta sopa loditu arte. Eta prest, horrela egiten dut ni arrain sopa. Espero dut gustatzea.